Oh, Marin, what a holiday trip. I'm crazy with this fabulous city. Look at the beach. It's almost empty for us. Marin? Oh, Marin, you're eating another pincho. I can't stop. They are so cute. Let's take a picture for the Instagram. Hashtag Donostia. Donosti. Pinchos. Yeah. We love you. Oh, Linda. What? Let's go. That's the city. What happens with you, Linda? That's not in the script. Fuck off, Woody! Irakurtzen saiatzen ari naiz! Kortxarion Donostian, izan pirata. Linda! Eh? Ondo zaude? Bai, barkatu, pentsatzen ari nintzen. Come on, guys! We have to continue with the film. Fuck off, Woody! Guztaite pikutara zure filmarekin, nazkatu naiz giren egitea, ez gira turistak Donostian. Baina, Linda! Baina zaizea! Meril, hau alda gure iria munduan erakusteko modua. Hollywoodeko nazkante baten bidez eta bertako ibizkarremanez. Donostiak baditu arregoteko beste mila gauza. Kontxa eta pintxetatik aratago. Abai! Adibidez, baltzenekin aurtengo aste nagusiko matxi Donostiako gaztetxeak izango direla. Baina zer egin dute ba gaztetxeek? Donostiak lau gaztetxe azka. Añorgako gaztetxea, Intxaurrondoko Letaman, Alezarreko Kijera eta Antiguako Txantxarreka. Eta bakoitzak gozta pila bat egite ditu herritarrentzat. Benetan? Ba, nik telebistan ez dut hori entzun. Telebistan esango dizute Donostia leku ezin hobea dela bizitzeko. Tipa horretarako etorri da pelikula egitera. Baina esango dizutena da bertako entzaten den bizitzea ezinezkoa dela. Baina gaztetxeak zergatik? Añorrako gaztetxeak urren urtean 30 urte beteko ditu. Donostiko gaztetxe zaharrena da eta oraindik ere topera dabiltza horretan. Gauzak beste modu batera egin daitezkelaren adibidea dira. Letamanek ere urte asko daramatza eragiten eta bere kideak artista hutsak dira. Adibide bat jartzeko, Ramadan osoan zehar egunero afariak antolatu dituzte, etxerik gabeko gazte migranteek Ramadana euren ohituren arabera ospatu ahal izan dezaten. Herritar guztion gizarteratzearen aldeko esfortzu handia egiten dute. Txantxarrekan berriz, auzoaren beharrei erantzun nahian aritu dira gaztetxearen sorreratik, eta ekimen izugarriak egin dituzte geroztik. Azken urtean ordea, pauso bat urruna joan dira eta irira iritsitako migrantetzako harreragune bat sortu dute, babesare bat izan dezaten. Kijeran, azkenik, topera dabiltza parte zaharren auzotarrentzako gune bat sortzearen aldeko borrokan. Gaztetxea irailean ireki zuten, 12 urtez utxik egondako Orixeren eskola zaharrean, eta udalak gauzak oso zain jarri dizkie. Berekideek, ordea, tinko utxi diote erasoei, eta turismoak saturatutako auzoa bertako jendeari bultatzeko borrokan jarraituko dute. Eta bueno, gaztetxeak ez dira bakarrik. Donostian badira hiru justago baten aldeko lana egiten duten beste hainbat gune autogestionatu. Firestone, Infernua, Guardetxea, eta azten ditu danak. Jo, ba, txundituta utzi nauzu. Horrek bai merezi duela pelikula bat. Bai, eta gu ergel honentzako pelikula bat egiten. Girls, we have to finish my film! Fuck off, Woody! Apa piratak, ba, mila esker matxi izendapena gatik, hemen Letamanetik, hori bat guretzako aurten txupinazoak gotatzea. Lehenik eta behin eskerrik asko gaztetxoi matxi izateko aukera emateagatik eta hoxe, gustu hartuko dugu aipamen hori. Eskerrik asko Txantxarrekaren izenean, piratei, egiten duzuen lanagatik, ore bat da aurtengoan matxi izatea eta kaian ikusten dugu elkarra. Eskerrik asko pirata. Hopa zuek! Lehenengo eta behin eskerrak ematea Donostiako piratei, aukera emateatik Kijera gaztetxari matxi izateko, ore handi bada guretzat. Gure ustetan, piraten mugimenduak eta gaztetxe guztien mugimendu orokorrak badaukat ezer ikusia autogestioan oinarritzen direlako eta hiri eredu baten inposaketari erantzuten diotelako, ez? Azken baten, sistema zapaltzaionek ezartzen dituen mugak gainditzeko, soilik autogestio bidez izango da posible. Azkenean sistemak jazartzen gaituen desjabetuok edo
ba, beste hiri eredu bat eta beste mundu bat posible dela erakusten degulako, bai autogestioaren bidez, eta bai saretze, ezberdinon saretze horren bidez. Gaztetxeak, Donostiko Piratak bezala eta beste eragile batzu bezala, ba, saiatzen dira borondate osoz, ba, beste hiri eredu bat bilatzen, pertsona guztientzat, ba, eskubide guztiak aldarrikatzen, gizarte justuago bat lortu nahi dute. Gaztetxeak garrantzitsuak dira, apurtzen dutelako, bueno, behintzat Donostiko panorama honetan, apurtzen dutelako pixkat instituzioetatik edo datorren turistentzako eta bueno, kanpoko jende horrentzako eraiki nahi duten hiriarekin, ez? Eta espazio hauek egotea gazteentzako autogestionatuak eta beste leku batzuetan egingarriak ezin diren proiektuak aurrera eramatea ahalbidetzen duten heinean, ba garrantzitsua dira. Bizitza ematen dute. Borondate honez, lana egiten duen jendea, ba, ubikazun oso gabiltza hor lanean jogan. Hau, ba, Kortxaren Donostian izan pirata eta... Hoxe, autogestia eta resistentzia, gora Donostia aldeko gaztetxeak. Kaian ikusiko dugu elkar, gora Donostia pirata eta gora Donostiako gaztetxe eta gazte asanbladak. Eta... disfrutatu jaiaz. Eta jazta? Bai.